gara larun batez etortzeagatik. Eguraldi ona geneukan enkargatuta, baina berandu xamar iritsi zaigu. Eta gure asmoa Juanita Alkain plazatxoa eta Juanita Alkain eraikin hau kale jiran bateratzea zen. Ez dugu eguraldi ona egin, erabaki genuen danborra da hemen bertan hasiko zala, baina gora kale txiki txarangakoak hemen izan ditugu pixka bat goiza girotzen. Eta bueno, esan, 5. eta 6. mailako ikasleak zaidu dauzkagula gero danborradarako, 2. mailako ikasleak ere hemen zaidu dauzkagula abesti bat kantatzeko. Bihar ikastolak 60 urte betetzen ditu, eta guretzat eguna oso garrantzitsua da Juanita Alkain eraikina izena jarriko diogulako, Bazkardo bezala ezagutzen dugun eraikin honi. Hasiera emateko ikastolako lehendakaria den Xabier Etxeberriari pasako diogu hitza. Bueno, egunon guztioi. Garazik esan duen bezala bihar 60 urte beteko dira Aitalarramendi ikastolak bere ibilbidea hasi zuenetik. 100 ikasle pasa dira bertatik eta gaur egun gure ikastola Andoainen euskarak duen arnasgunea da. Zalantzari gabe, ikastolak paper garrantzitsua izan du eta izaten jarraitzen du andoaindar euskaldun eta euskaltzaleak ezteko garaian. Duela 60 urteko ilusio berarekin ekiten diogu lanari egunero. Gure haur eta gazteen etorkizuna eraikiz eta gure hizkuntza den euskarari arnas berria eman nahian. Juanita Alkainek bere testamentuan euskarazko eskolak eman ahal izateko utzi zuen bere etxea. Ikastolaren lehen pausoak osatu zituzten kideek Aitalarramendiren izena aukeratu zuten bezalaxe, guk gure aitortza egin nahiko genioke Juanita Alkaini. Berak ireki zuen Andoaingo lehen ikastola. Naiz eta ikastola hura ixtera behartu zuten, Aitalarramendi ikastolak hartu zuen bere lekukoa. 60 urte hauetan, gure ikastolaren alde lan egin duten guztie egin nahiko genieke gure aitortza. Eta horregatik ezinbestekoa iruditu zaigu, euskararen alde egin zuen emakume honen izena jartzea orain arte Bazkardo bezala ezagutu dugun eraikinari. Ikastolak gutxienez beste 60 urtez indartsu jarraituko duen itxaropena daukagu, euskarak kontrako iritzi eta sententziak jasotzen dituen arren. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Badira hainbat urte Olatz Zugasti kantariak Irlandako abesti ezagun baten melodia hartu eta bizirik gaudelako kanta sortu zuela. Kanta honetan Olatzek bere letrak ikastolak herriari egiten dion maitasun abesti bat irudikatzen du. Eta berak esan zuen ikastolak sortu zituztenei eskaintzen ziela abesti hau. Hilabete asko daramatzate orain LH bin dauden ikasleek abesti hauen saiatzen, Ainhoa Urruzolarekin hasi ziren, Alaine Oiartzabalekin jarraitu dute, eta Gora kale txiki txarangarekin batera eta Lidia Gaston, Iker Ipintza eta Izaskun Beraza irakasleekin batera bizirik gaudelako abestia eskainiko digute.
zituenetik, ehundaka eta milaka ikasle pasa gara hemendik, ikastolak gure ikasketa prozesuak eta jolasak ikusi ditu, eta ehundaka ume haietatik bat alkate ere bihurtu zaigu. Badira zenbait urte ikasle izateari utzi ziola eta ikuspegi desberdinetik begiratzen dio gaur egun ikastolan. Berari ere hizketarako tartea eskaini nahiko genioke, beraz Andoni Alvarez legezatu. Eskerrik asko, egia da bai, Orube honetan ikasle izan nintzen. Eraikinak eta gainerakoak dezente aldatu dira, baina erroak edo sustraiak berdin diraute. Zorionak eman nahi dizkiot Andoaingo ikastolari, 60 urte bete dituelako. Jakitun gara, orain dela 60 urte zein kontestutan sortu ziren ikastolak, eta badakigu garai hartako irakasle, guraso eta zuzendaritzako kideek zer nolako lana egin behar izan zuten. Gainera, nire oso gertuko osaba bat, lehendakari izan zen 80. hamarkadako hasieran, eta gure etxean badakigu zer nolako lana egin zuten garai hartako guraso, familia eta irakasle eta zuzendaritzako kide ezberdinek. Hala ere, 60. urte hurrenaz gain, zoriondu nahi dut Andoaingo ikastola eraikin honi Juanita Alkain izena jartzeagatik eta izen horren egokitasunagatik. Askok ez dezue jakingo, baina Juanita Alkain 1901 eta 1909 bitartean Andoaingo udaleko langile izan zen. Andoaingo udalak bazuen haur eskola bat eta bertako irakaslea izan zen. Eta garai hartako artxiboetan begiratuz oso balorazio ona egiten dute udal agintariek. Garai hartan gazteleraz irakatsi behar zen, irakatsi behar zain aurrei, baina Andoain herri erabat euskalduna zen. Eta balioan jartzen zuten orduko garaiko agintariek nola Juanita Alkainek ondo irakasteaz gain gertutasunez euskaraz irakasten ziela Andoaingo umeaiei. Gerora badakigu 1935an bere etxean sortu zuela garai hartako euskal eskola edo 36an gerragatik itxi behar izan zuena, eta hori izan zela gaur egungo ikastolaren oinarria. Beraz, zorionak Andoaingo ikastolari, batetik 60 urte bete dituelako eta bestetik izenaren egokitasunagatik. Mila esker denei. Eskerrik asko Andoni. Unea iritsi da, Juanita Alkainen familiartekoak bilduan izan ditugu gaur hemen, eta familiartekoak hitzaman baino lehen, gogoratzen dizuet, kanpoko aldetik hobet ikusiko dela, izena hemen kanpoan jarri diogulako, eta bere familiartekoek egingo dute irikia ofiziala, eraz, konbidatzen zaituzet gero kanpora joatea. Hitza hartuko duen emakume bati deitu nahi diot orain, bera Mailu Arruti da. Mailu Arruti oso ezaguna da gure ikastolan, bereziki udaletxeko kartak ekartzen dizkigulako. Eta Mailuri eman diot aukera hitz egiteko, gero familiak Juanita Alkain izena ofizialki jarriko dio eraikin honi, eta gero danborra da ikusteko aukera izango dezute erdiko patioan, Jose Mari Oiartzabalek espreski ikastolarako sortutako ikastolaren ere zerkia, baita ere Santa Cruz eta Larramendi martxak. Mailu, nahi denen dira. Bueno, ez dut karri diskurso prestatuik, bakizuen improvisatzain oso onda naizela, Bueno, bai, Juanita Alkain gure tartekua zan. Juanita Alkainek ez zuen ondorengo zuzenik izan, eta horrexegatik utzi zituen bere ondasunak, nik ulertu daukat, Andoainen dotrina euskeraz emateko, zala. Oso abertzalia zen, euskaldun
euskalduna eta oso fededuna. Vale? Orduan, gaur etorri gara hemen lehengusu batzuk, gure ama, ila 80 urtekua, alaba, senarra eta familiko batzuk etorri gara. Zertzan guretzako Juanita Alkain? Zan gure birramonal lehengusu hauen birramonaren aizpa. Orduan, zuzenekoak ez geha, baina albokuak. Ikastolaren ibilbidean Juanitak hasi importante bat utzizun, ze badakizue ikastolen hasieretan arazo handieretako bat izatezala aurrak biltzia eta baita ere lekuak bilatzia. Honekin gogoratu nahi ditut, pixka bat sortze hartako jendia batetik. Otzi zituen ondasunak doktrina euskeraz egiteko. Aipatu nahi dut Don Eugenio Arregi ondo bideratu zulako ikastola izan zedin. Aipatu nahi ditut garai hartako neska gazte haiek andereño izateko prestatu zianak eta arriskatu zianak. Gogoratu nahi ditut gure gurasuak bezalaxe eskola, ez legezko eskola batian beren aurrak jarri zituztenak. Gaur egunean, imaginatu zazue hori imposiblea da. Gogoratu nahi ditut, nire generaziotik aurrerako aurri izan ginen guztiak. Eta gaur egun tokatzen zaizkigunak. Nire lehengusu baten hilo batxua hemen aritu da lehen urte arte. Beraz, aririk ez da eten. Eta burrukarik ez da bukatu, ze euskera hoendik erasotua da. Ikusi genduen aurreko aste bukaeran, Bilbon, zenba jende bildu ginen, zergatik. Orduan esan nahi dut, ikastolari opa diogu bizitza oparo eta luzea, baino, hoendik belarri tente hori behar ditugula, ez ahaztu hori. Eta beste, ez familian aldetik, eskerrik asko. Eskerrik asko baitu. Badoaz, izena aldatzeko ekitaldia egitea, kanpora juten zaten guztik, danborra eta gero 11-etako edukiko dezute beste guztik ez.